Doinuele Euskara Hutsesko plazen sareak aurtengo azoka eta plazen egutegia aurkeztu du. Itzaletik ikusgarritasunera ekarri nahi dituzte plazak. Urtean zehar Euskal irakurle eta musika saleari ibilbide bat proposatuz Euskal Herrian barna. Doinuele Euskal Herriko azoken sarea da. Konturatzen ginen, han hemen antolatzen genituela liburu disko azokak, euskararen inguruan, bakoitzak bere aldetik ez geunden komunikatuta, eta halako batean bururatu zitzaigun zergatik ez elkartu, elkarri berri eman, ez azoka bakoitza desberdina da, herri bakoitzak erabakitzen du, batzuk aur literaturari ematen diote garrantzia, beste batzuk novela beltzari, beste batzuk musikari ez diote tarterik uzten, bakoitzak bere antolaketa du, baina azokak dira eta gainera euskerazkoak. Eta orduan, esan genuen, horrek lotzen gaitu, horrek egiten gaitu berdin. Eta holaxe, elkartu bilera bat egin genuen, eta hortik pixkanaka, aria luzatzen joan da, izena jarri, logo atera, elkarri berri eman, egiten ditugu bisitak, azoka batetik bestera, ikusteko zer egiten duten. Sarea dugu protagonista, baina ez sare pedagikoa. Euskararen egesak bazainduz, etorkizuna babesten duen sare tradizionala baizik. Haundi eta txiki, zahar eta berri. Denok daukagulekoa Doinuele plazan. Behin sartzen den antolatzailea naiz bezeroa, ez da irteten esku hutsik. Buruz, gorputzez, sentimentuz jantzita, irtetzen da bertatik. Egan beharra dago, sareak ez dizkietela azoketan sartzen uzten marrazo eta harrapariei. Eta sarea erabat estua dela erderentzat. Beraz, euskara da Doinuele plazetako hizkuntza bakarra, gurea. Egan duen bezala euskara hutsean diren azokak ditugu, beraz Euskal Herri osotik, beraz emanen dizkizut bada Bastanen, Hilbeltza, bada Azkoitian, geure gelatik, Zarautzen, literatura azoka, literaturia, badugu ziburu azoka bat disko eta literatura, badugu Hernani, hor ere liburu disko azoka, Saran, hor ikusi-mikusi, aur eta gazte literaturari doakion azoka, Galdakaon Sormene eta Lazkaokoa azoka, urte bukaeran den hau ere liburu eta disko azoka. Bisitak egiten ditugu saiatzen gira besteen azokak deskubritzen eta elkar ezagutzen, sakonkiago, eta trukaketa batzuk ere hasten dira. Adibidez gu ikusi-mikusiko antolatzaileak, gira Iparraldeko elkartea Marigorri, Galtzagorri elkartea eta lotu gira ziburuko azokarekin. Beraz, joango gira ziburuko azokarat ikuskizun bat eskaintzerat, eta horren truk ziburuko azokatik etorriko dira esku kolpe bat ematerat bolondrez gisa. Beraz, olako elkar trukaketak ere sortzen dira. Hontan bezala denean esaten da elkarlana hitza, auzolana, oso zabaldua dagoena. Garai batetik datorrena, gure gurasoengandik ikasi dugu, horrek funtzionatu du Euskal Herrian beti, eta gaur ere egin beharra daukagu. Geroz eta individualistago gera, ze zaila bai da elkarrekin lana egitea. Nik nerea egingo dut eta hor konpon besteak, ezta? Baina ez, indarra hartzeko elkartu beharra daukagu eta elkarrekin lana egin beharra daukagu. Eta, bueno, esan dugun bezala, herri bakoitzeko azoka mundu bat da, berezia da, eta herri hortakoek dute ardura hori aurrera ateratzekoa, baina elkarrekin, egiten ditugu, prentsa aurreko hau adibidez, hainbat bilera, logoa elkarrekin, iazko urte bukaeran prestatu genuen eta aurtengo azoketan banatuko ditugu horri markagailu batzuk, non azaltzen diren saretuta gauden elkarteon logoak eta azoka bakoitzan noiz den. Orduan, horiek ere banatuko ditugu, eta hemendik aurrera zer, ikusiko dugu, etorkizunak esango digu, beharrak eta gogoak eta alak zer ditugun, hortik joko dugu. Eta ala bazan, ez bazan, Kantauri itsasoko urak
hotzak daude, eta sar gaitezen, Baztan, Azkoitia, Zarautz, Ziburu, Hernani, Sara, Galdakao eta Lazkaoko plazetan. Beso zabalik hartuko zaituztegu, ongi etorriak denok.